Hollywooden egina ingelesez eta Nicole Kidman lako izar handi batekin. Park Chan-wook zuzendari Hego Korearrak estokerrekin ekialdetik mendebaldera egin du jauzi bete-betean. Pues llévame y ve. Heriotza batekin hasten da thriller hau, familia amerikar misteriotsu batean gertaturiko heriotza batekin. Gero, beste batzuk etorriko dira. Volviste a casa a las 8:30. Izugarrikeria, beldurra, irudi eta soinu edo soinu ezaren edertasunez jantzi ditu Park Chan-wookek film honetan. Berak azaldu digunez, ez zuen beldurra modu itxusian deskribatu gura. Beldurra, edertasuna badu, oraindik beldurgarriagoa dela uste duelako. Hollywoodeko produkzio bat izan arren, aurrekontu txikiarekin egin du lan, baina bera eroso sentitu dela dio, horretara ohituta dagoelako. Hala ere, emaitza dotorea izan da, eta beraz, ezin modu ederragorik Bilboko fan zinemaldiari hasiera emateko. Gaurko sarrerak agortuta badaude ere, datorren asteburuan zinema guztietan estreinatuko da Stoker